salatu nahi genuen e, e, ba, beste pertsona bat badagoela, beste familia bat badagoela, el eskutik inolako inolako eskubiderik eta zerbitzuri jasotzen ez duena kasu honetan bere lanpostua galdu berri duen e, ama bat, e, ama hilabeteko neskatxo bat naskatxo baten ardura duen ama bat dugula eta ezin du ezin duela, ba ez aloka irurik ez janaririk e, ordaindu ere. E, ez dira ez dira bilabete bi oraindik e, antzeko antzeko lengo kasu kasu bate salatu genuela baita e, leku berberean eta esan beharra dugu gainera ba, aurrekoan e, bezala ze ba, udaletxeak, ez duela inolako kasurik egiten aurrekoan e, salatzen genuen manuelakoak apuka apuka gerotak gehiago agertzena hasiko direla ona hemen e, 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 adibidea eta berriz ere salatu e, udaletxeak salatu e, laguntza jasotzen dituzten iru mila eun familiei iru mila eun familiei kriston trabake pasatu izan behar laguntza lortzeko euniko hori bateko mosketa jasotzen dutela lauren euren laguntzetan eta gero beste lau mila goratik familia, ez dutela inolako, ez dutela inolako zerbitzurik jasotzen, ez dutela inolako laguntzarik jasotzen, eta horrek esan, esan nahi du, ba, herrian orain dauden e, familien euniko iruro bostak ez dutela inolako laguntzarik jasotzen, eta hori esinezkoa da e, udaletxe, udaletxe baten prinsipio demokratikoentzako.